Zein? Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Senideo, gaurko ospakizunari hasiera emango diogu, jaunari gure pekatuen barkazioa eskatuz.
Erruki dakigula jaiko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzada betiko bizitzara. Egin dezagun otoiz. Sendo itzazu jauna gure gogo bihotzak, beti ondena egiteko gure alegin honetan. Pazko misterioaren arabera, bete-betean berritzea iritsi dezagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En el primer libro, querido Teófilo, escribí que todo lo que Jesús fue haciendo y enseñando hasta el día en que dio instrucciones a los apóstoles que había escogido, movido por el Espíritu Santo, y ascendió a los cielos. Se les presentó después de su pasión, dándoles numerosas pruebas de que estaba vivo, y aparentándose durante 40 días les habló del reino de Dios. Una vez que comieron juntos, le reconocieron. No os alejéis de Jerusalén, aguardad que se cumpla la promesa de mi Padre, de la que yo os he hablado. Juan bautizó con agua, dentro de pocos días vosotros seréis bautizados con el Espíritu Santo. Ellos lo rodearon preguntándole: Señor, ¿es ahora cuando vas a restaurar el reino de Israel? Jesús contestó: no os toca a vosotros conocer los tiempos y las fechas que el Padre ha establecido en su autoridad. Cuando el Espíritu Santo descienda sobre vosotros, recibiréis fuerza para ser mis testigos en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria y hasta los confines del mundo. Dicho esto, le vieron levantarse hasta que una nube se lo quitó de la vista. Mientras miraba fijos al cielo, vieron irse y se les presentaron dos hombres vestidos de blanco que le dijeron: Galileos, ¿qué hacéis ahí plantados mirando al cielo? El mismo Jesús que os ha dejado para subir al cielo volverá como le habéis visto marcharse. Es palabra de Dios. Jauna zuekin. Jesucristoren evangelioa San Juanen ingurutik. Aldiatan Jesusek honela esan zien bere ikasleei: Egi-egiaz diozuet, aitari zerbait bere izenean eskatzen badiozuet, emango dizuen. Orain arte ez diozuet ezer eskatu bere izenean. Eskatu eta hartuko duzuen. Zuen poza bete-betea izan dadin. Parabolatan aipatu izan dizkizuet gauza horiek. Badator gehiago parabolatan hitz egingo ez dizuedan garaian, eta argi eta garbi emango dizuet aitaren berri. Egun hartan nire izenean eskatuko duzuen, eta ez dizuet esaten. Nik aitari eskatuko diodanik zuentzat, aitak berak maite baizaituzten. Zuek maite nauzuelako, eta aitagandik natorrela sinistu duzuelako. Aitarengandik atera nintzen, eta mundura etorri. Orain mundua utzi eta berriro aitaren noa. Jauna, esana.
horreneko gauza, zorion, gazte. Igone, Katia, Elena eta Aiara. Eguna aiatu da, eguna handia zuentzako, lehenengo aldiz, Jesusen gorputza hartuko dezuelako. Eta badakizue, lehenengo aldiz hartzen dezuela, eta horrek esan nahi du, aiatu zeratela helmuga batea. Zuen preparazioa, urte hauetan egin zuen preparazioa, eta delegekin eta aiatu zerate, ongi prestatu, Jesusen gorputza lehenengo aldiz hartzera. Baina, badakizue ez dela hor bukatzen. Hori da, esan genezake, helmuga, baina berriz ere abia puntua. Hemendik aurrera, zuen Jesusekin daukezuen harremana aldatuko da. Sakonagoa izango da. Eta badakizue, Jesus beti ikusi behar degula gure adiskide bezala. Hori da oso importantea. Jesusek nahi du, guk berak konsidera ezagula adiskide bat bezala. Horregatik, lehengoan esan dizuen bezala, Jesusen gorputza hartzen dezuenean, zuen barnean egin behar dezuen errezak. Aurrena, eskerrak eman Jesusik. Bigarrena, barkazioa eskatu. Eta azkenik, gauza kontatu eta gauzak eskatu. Hor badakizuen, zuen gurasoei zer eskatzen diezuenean, beti ematen dizuten. Beti ez dizuete ematen. Zeren arabera izaten da. Zuentzako zer ematen dizuete. Ona dena edo txarra dena. Normalen. Zer ematen dizuete. Pentsatzen dut, ona dena zuentzako. Eta eskatzen badezue zerbait komeni zaizuena, orduan ez dizu ematen. Edo behin Jesusek esatua jarri zuen, esaten zuen, upe batek, goseak dagoen upe batek, bere aitari edo bere amari eskatzen badio ogia, emango dio, edo eskatzen badio arraia, emango dio, ez da? Baina eskatzen badio suge bat, edo eskatzen badio kokodrilo bat, sendozu ez dio emango. Horregatik, jangoikoari ere gauza onak eskatu bat dizkio, beti. Berak, nahi dugu berari eskatzeak, beti, gauza onak eskatzeak. Beti besteen alde, txekoen alde, lagunen alde, sufritzen ari diren alde, olako gauza gerozuek dituzu eskarik, baina beti olako gauza onak eskatu bat dizkio. Eta berak entzuten ditugu eskakiak, beti. Eta komeni denean, baita ere, ematen dugu. Horregatik, nahi du Jesusek, berarekin alako tratu estua eukidezazuela. Tratu adiskide batekin eukitzen dugun tratu hori. Zorionak, gero lehenengo aldizartuko duzue, en el día de la primera comunión, en el día que van a recibir por primera vez a Jesús, por un lado tenemos en cuenta esa realidad tan importante que Jesús nos ha revelado seguramente como la mayor novedad del Nuevo Testamento. Tenemos que pensar que nos dice Jesús, ya no os llamo siervos, sino amigos. Es decir, Dios se nos manifiesta no solamente como el creador, el soberano de todo, el que ha hecho todas las cosas, al que le debemos adoración, al que le debemos todo el respeto, eso por supuesto sí, pero no se conforma con eso. Dios quiere que tengamos un trato de amistad con Él, quiere que lo veamos como un amigo, no quiere que cuando pensemos en Él sintamos pavor, sintamos miedo, sintamos angustia, sino que quiere que sintamos amistad, amor y confianza grande. Eso es una de las grandes novedades que Jesús nos revela en el Nuevo Testamento y posiblemente sea uno de los mayores distintivos del cristianismo respecto a Dios, digamos, porque el hecho de que Dios es creador y que ha hecho todas las cosas y que le debemos respeto, lo mismo cree un musulmán, que cree un judío, que cree un cristiano. Pero Jesús nos ha dicho eso como una de las grandes, vamos a decir así, novedades del Nuevo Testamento. Y en la primera comunión, de una forma especial, y en todas las comuniones, porque al final todas las comuniones son importantes, nos revela que tenemos que buscar ese trato personal con Jesús. Koixera, eskatzen dioguna gaurkoan zuetzautenen protagonista Jesusekin dagoela. Eta orduan, ez
berriak berriz ere, eta segituko dugu. Orain, egingo dituzue eskaini. Zutik jarri eta eskaini. Nik nahi dut Ukraina eta Errusiako gerra bukatzea. Eska dezaiogun jaunari. Nik nahi dut koronavirusa pasatzea. Eska dezaiogun jaunari. Nik munduan goserik eta gerrarik ez egoteko eskartzen dut. Eska dezaiogun jaunari. Eta gure hilatuak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santu honetan, bereziki Juani Lujan Bio, Francisco Iriarte eta Rosario Balda, Francisco Goñi eta Paca Urritza, eta Jose Mari Eskamendi jaunak bere baitan hartu eta handik gure egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun aita hona, bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jainko guztizona, santu egizkizu doa jauek, eta eukaristia oparia onarturik, egin gaitzazu gu ere,
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Bere gorputza gurutzean eskainiz, beren betera ekarri ditu legez zaharreko opariak, eta gu salbatzeko zuri bere burua eskainiz, bera eginda apaiz, aldabe eta opari. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko ikar eta ingelu guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren goreskena kantatzen. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada horietako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Afalundoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau ere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odolak, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztue hau nere egoigarri. Hau da sinizmenaren misterioa. Jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzurako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzara. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osorat Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean handian gure segileak, berezitik Juani, Frantzisko, Rosario, Frantzisko, Baka eta Jose Mari. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izkigu arren, guk guztion betiko bizitza iritsi dezagun,
Jangoikoaren Ama Maria Goratsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin, San Pedro eta gizalde guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuria eta jangoikoa guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emain duzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskartekatutik garbi bizi gaitezen eta estuarietan sendo, betigo zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei bakea uzten dizuet, bere bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna, errege bizi daizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta emaiozu bakea.
egin dezagun otoitz. Zure doai sartuak harturik, apalik eskatzen dizugu jauna, zure semeak bere oroigarri egiteko agindu digun eukaristia honek, ugari dezala gugan maitasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta orain, editazio eman eta gero, Jesusen amari eskainiko dizkigu lore. Maiatzean daude, eta editazioaren ondoren, zuek bereziki, baina deno diotzetik, loreak eskainiko dizkiogu amabizinari. Jauna zuekin, berika zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Virginia Magana,